Gratu zareten guztioi, benetan pozgarria gaurko eguna, Gipuzkoako agentzia guztiekin hitzarmena berritzen dugulako. Urtetik urtera eskualde berriak batzen joan zarete hitzarmen honetara, aurten ia Gipuzkoa osora zabaltzen da gure hitzarmenaren irismena. Gaurko hitzarmenaren helburua da eskualde bakoitzeko tokiko energia planak sustatzea. Eta horretarako, 55.000 euroko ekarpena egiten zaio agentzia bakoitzari. Guztira, 550.000 euro bidatzen ditugu jasangarritasun departamentutik ekimen honetara. Zifra esanguratsua da, benetan delako, egitasmo hau oso garrantzitsua gure lurraldean energia transizioa garatzeko. Eta berriro diot, nik uste dut hau dela garrantzitsuena. Benetan delako egitasmo hau oso garrantzitsua gure lurraldean energia transizioa garatzeko. Gipuzkoa somos un territorio que estamos liderando la transición energética. Lo lideramos en 2020 con la aprobación de la Estrategia de Sostenibilidad Energética y lo volvimos a liderar a finales de 2021 con la aprobación del Decreto Foral Gipuzkoa Energía 2050. Los objetivos siempre los hemos tenido muy claros, los voy a definir someramente. Aumentar la eficiencia energética, reducir la dependencia energética, aumentar la producción y consumo de energías renovables, reducir las emisiones de gases de efecto invernadero y, por supuesto, ayudar a prevenir la vulnerabilidad energética. Desde el Departamento de Sostenibilidad siempre hemos tenido claro que, si bien esos objetivos son compartidos para todo el territorio, es imprescindible promover la acción local. Para impulsar la transición a un modelo energético hipocarbónico y sostenible es fundamental trabajar en el entorno más próximo a la ciudadanía. Para eso estamos los ayuntamientos y la Diputación, por supuesto. Porque cada comarca tenéis una idiosincrasia diferente, porque cada municipio tiene unas necesidades y unos retos particulares. Por eso, desde la Diputación Foral, llevamos una década destinando una parte importante de nuestro presupuesto a este fin, siendo en estos momentos 550.000 euros al año. 55.000 euros por comarca para activar e impulsar el plan de acción local y comarcal, además de dinamizar las mesas comarcales de energía y participar, evidentemente, en la mesa territorial. Zuek zarete egitasmo honetan protagonista. Zorionak eta eskerrak eman nahi dizkizuet egin duzuen eta egingo duzuen lanagatik. Gaur sinatzea erreza da. Baina paperean dagoena ekintzetara eramateak esfortzua eta kemena eskatzen du. Badakagu trajektoria bat eta hori eta hortan jarraitzen dugu, ez? Eta orain jarraian eskualde bakoitzean egingo duzuen ekintza garrantzitsuenak aurkezteko aukera izango duzue. Mila esker denoi eta ustet Nuria zure eman behar da hitza. Vale. Ba, mila esker denoi. Eskerrik asko, Jose Ignacio. Egunon guztioi. Beste urte batez plazer bat da guretzat beste behin esaten nuen bezala hemen egotea. La importancia de esa colaboración institucional creo que hay que ponerla en valor. Y es que el haber sido desde Biaso Activa, desde esos municipios de Irún y Hondarribia, más o menos de los últimos en llegar, podríamos decir, eso al menos nos ha dado la posibilidad de avanzar más rápido, ¿no? Desde Biaso Activa llevamos ya tiempo detectando la necesidad de apoyar y de acompañar a las empresas de Irún y Hondarribia en su transición ecológica, dada la importancia, obviamente, que esto tiene para su futuro. La sostenibilidad no solo es esencial para el cuidado del medio ambiente, sino que también se ha convertido en un factor crucial para la competitividad y el crecimiento de las propias empresas. Esto todo no solo queda en palabras que hoy estamos aquí compartiendo entre todos y todas, sino en planes que a día de hoy ya se han llevado a cabo y que, por tanto, ya son una acción. De esta forma, a lo largo del 2023, se llevaron a cabo las primeras acciones del Plan de Energía del Bidasoa, con la colaboración de varios actores importantes. Se brindó asistencia, así técnica, en la huella de carbono a 7 empresas industriales de la comarca. Estas acciones no solo son el comienzo y un esfuerzo conjunto para mejorar la sostenibilidad y la eficiencia energética. Así, las nuevas acciones del 2024 para lograr objetivos sostenibles, Barcatu, serán en el ámbito empresarial, que se continuará asesorando a las empresas sobre la reducción de su huella de carbono y la mejora de su eficiencia energética. Se planea extender estas acciones a sector de servicios y realizar un estudio
sobre la situación actual de los polígonos industriales para evaluar el potencial de las instalaciones fotovoltaicas para el autoconsumo compartido. Hemendik berriro eskerrik asko eta hurrengo urtera arte. Bueno, egunon danori eta eskerrik asko. Lehenik eta behin eskerrak eman Asensio diputatuari eta bere departamentuari, ez? Ba, aukera hau ematarren eta uste dugu guztioi hitza ematiarren ere eskerrak eman behar degula, ez? Nik aipatu nahiko nituzke gure berezitasunak, ez? Debabarrenatikan gatoz, baiara berezi bat gerala iruditzen zaite Gipuzkoan, ze gure baiarak berezitasun batzuk baditzu. Alde batetikan, Bizkaia eta Gipuzkoan arteko mugak gurutzatzen du gure baiara, Bizkaitar herriak eta Gipuzkoar herriak barne biltzen ditu, eta baita ere izaera oso desberdinetako herriak dauzkagu, batzuk kostaldean daude, beste batzuk barnekaldean gaude, mendiz inguratuta gaude danok, eta horrek ba berezitasunak eta jarduteko moduetan ba beti egokitasuna eta bilatzea, ez? Nola erantzun errealitate guztiei eskatzen digu eta energiari dagokionez baita ere. Gainera, baiara industrial bat gera, industria gure baiaren pisu handia dauka eta horrek ere bai eramaten gaitu ba dauzkagun trantsizioetan ba energetikoari erantzuteko enpresei erantzun importanteak ematen lagundu behar diegula, ez? Eta uste dut horretan ere ba horrelako planak asko laguntzen digutela hobeto erantzuten gure errealitateari. Gure partetik esan hitzarmen honi esker plan eta proiektu asko martxan jartzea lortzen degula eta eskertzekoa da Aldunditikan emate zaigun babesa eta elkarlana, ze beharrezkoa dugu Gipuzkoan herriei erantzuteko horrelako ekimenak eukitzea. Azken baten aholkularitza zerbitzuak eukitzea lortzen degulako herritarretatik hasi enpresetara jo eta erakundeetara bertara, eta hori oso garrantzitsua da benetan energian ba pauso importanteak eman nahi baditugu, eta honi esker lortzen dugu horrelako ekimenak martxan jarri ahal izateare bai. Udalei laguntzea oso garrantzitsua da baita ere, ez? Azkenean horrelakoetan eskaerak egin, baina laguntza espadator ondotikan oso zaila da askotan udaletatik horrelako erronkei aurre egin ahal izatea, eta uste dut horrelako hitzarmenen bidez horri ere bide ematen diogula, eta horregatik gure partetik besterik ez eskerrak eman. Uste dugu oso importantea dela gaur sinatzen dugun hitzarmena, ja urteak daramatzagu DBGESatikan bide horretan, baina uste dut garrantzia daukala eta horrela jarraitu behar degula. Eskerrik asko. Apa, egunon, ni dega goieneko dankuniteko lehendakari naiz, dega goienetik nator, eta bueno, danok esan da bien bezala, zer baino lehen, Asensio taldeari eta Aldundiari eskerrak hitzarmen honegatik, eskerrak aukera honegatik, eta eskerrak urtean urte ba, jarraitu begulako tokian tokiko apostu hori egiten, eta eskualdeai protagonismo puntu hori egiten, zer berak esan dauen bezala, azken finean eta baita Maialenek azpimarratu duen bezala, eskualde bakoitzak, badazka bere adierazleak, badauka bere nortasuna, badauka bere izakera, eta Debagoienean, Debabarrenen antzera ere oso industriala gara, zortzi herri gara, nortasun oso desberdineko herriak, herri oso txikietatik herri nahiko ertain eta handietara, eragile garrantzitsu askokin, eta beraiekin konberatuz guk kostan ez gaude barnekaldeko eskualde bagara, baina badakagu bai geure ba, berezitasunak. Eta berezitasun horietan tokian tokiko gauzak egiteko, eta nola ez energiaren ingurunetan da horrelako hitzarmenak ezinbestekoa dira. Ze iraunkorgarritasuna ezinezko da planteatzera energia transiziori gabe. Orduan horregatik horrelako hitzarmenak hain dira garrantzitsuak. Printzipioz hitzarmen honek nik pixka laburbilduko dut orain arte egindakoa, eta hitzarmen honen baitan daukagun diru laguntza horren baitan egiteko dauzkagun lantzeko dauzkagun erronka eroildu garrantzitsuenak, bai. Printzipioz gure ezinbesteko da aurreko urteetan garatu dugun energia planaren jarraipena eta evaluazioa egitea, noski baietz. Eskualdeko enpresei instalazio berreztagarriak sarri ditzaten bideragarritasun azterketa garatzea. Okerrez banago, 84 bat eginak daude, eta horietatik 160ak aurrera mandu egindako ikerketa horietatik ataratako ondorion eta energia berreztagarrien jartzeko prozesu horiek. Orduan esan behar dugu orain arteko lanak oso positiboak esan direla, eta horrelantzean ere horrela ikusten degula. Energia berreste eta efizientziari buruzko prestakuntza ematea. Eskualdeko udalei jasangarritasun energetikoaren legea betetzeko aholkularitza zerbitzu ematea. Eta, bueno, aurten jarri behar dugu gure helburuetako edo erronka txiki horietako da informazio energia bulego bat jarri. Energia bulego ibiltari bat izango da. Herri guztietatik pasako da. Eta bertan, lantuko ditugun gai garrantzitsuena dira fakturen doikuntza, bono soziala,
zaugarritasun energetikoa ekiditeko aleginak, bergaitza energetikoari buruzko aholkularitza, autokontsumoa, ibilgailu elektrikoa, energia barriztagarrien komunitateak, eta daukagun behatokia gaurkotzea. Gauza asko dira, baina egia esan gauza askokin jasia gaude, gauza askoin jarraipen egitea dira, baina bai, zando zuen bezala, tokian tokiko garrantzitsua bertan egotea, eta mankomunitatean egotea, baino erabaki dugu mankomunitateatik koordinazioa egitea, noski baietz, baino herrietan toki bat hartu, herritarrek ikusi dezaten toki horretan honetaz hitz egingo degula, eta energiaren inguruko informazio guztia kalean dagoen herritarrei atesategia ia egin, bertaratu, nahi badu bezita hartu, edo herri bakoitzera joan da. Eta hau esan da, ba aukera asko ematen ditu, bere aurretik esan duten esala diru laguntza honek, eta gure partetik ba, eskerrak eman, eta ba, bizturiko. Egunon guztioi eta eskerrik asko Foru Aldundiari eta bereziki mugikortasuneko turismo eta lurraldeko antolaketa departamentuari gaurko gonbidapenagatik eta ditugun proiektuen berri eman eta zuekin partekatzeko aukeragatik. Iraurki berritzenek beste garapen agentziek bezalaxe 55.000 euroko diru laguntza jasoko du gaur sinatzen dugun hitzarmena tarteko. Eta Baiarako Iraurki berritzenek daukagun energia eta klima mailak non Iraurki berritzen Urkome eta udalak dauden ordezkatuta zehaztuta du jada zertarako bideratuko duen diru laguntza hau 2024ean. Hiru proiektu edo lanildo ditugu eskualderako. Alde batetik, Urola eskualdeko enpresen eraginkortasun energetikoa aztertzea eta hobetzea dugu helburu. Horretarako, enpresa bakoitzaren egungo egoera energetikoa aztertuko da, besteak beste, energia iturriak eta kontsumoak identifikatuz eta hobekuntza ekintzak proposatuz. Proiektua industriara, merkataritzara, ostalaritzara eta lehen sektorera dago zuzenduta, eta divulgazio jardunaldiak ere egingo dira. Jarduera desberdineko 11 enpresetan energiaren erabilera optimizatu eta ingurumen inpaktua murriztea lortu nahi dugu. Bigarren proiektua da Urola erdiko mugikortasun jasangarriko planaren diagnostikoa egitea. Garraio azpiegitura ebaluatuko da, alegia errepideak, oinezkoentzat bideak, bizikletentzat erraiak edo autobus geltokiak. Helburua da, ebaluazioaren ostean, gure garraio sistemaren eraginkortasuna eta segurtasuna hobetuko duen plan bat garatzea, jasangarritasuna sustatuz. Da hirugarren lanlerroak sentsibilizazioarekin du lotura. Praktika jasangarrien garrantziaz eta duten eragin positiboaz kontzientzia sustatzeko informazio kanpainak egitea da asmoa. Bide honetan, azpimarra jarri nahiko nuke aldundiaren laguntzetan, nolabait, urratsak ematera bultzatzen gaituztelako, akuilu lan bat ere egiten duelako horrek eta dudari gabe jasangarritasunean aurrera egiten lagunduko digulako. Eta gaur hemen garapen agentziok jasangarritasunaren bueltan elkartzeak ere zeozerrona esan nahi duelakoan nago. Ezkarrik asko dena. Egunon, Emilion Luki naiz, Urola Garaiko garapen agentziaren presidentea. Bestek bezala nire aurretik etorri diren guztik esan dutena berretxiz, da aurreko aldi baten ikustu horrengela bi urte horako zerbait ingen dula, baina baina eta azpimarratu ze punturaino dan importantea hemen Gipuzko herri handi honen ordezkari desberdinak egotea eta diputazioak egiten duen lana eskertu nahiko nuke ze biribiltzen gaitu, nahiz eta oso anitzak eta desberdinak izan, zerin batetan. Hartzen ari du indarra gaur garatzen ari dugun gai hau, gerozta gehiago, bai udaletxetako jardueretan, bai soziedaren jardueretan, eta baita garapen agentzien jardueretan, ezta. Eta laguntza urtekoa, lehen bi urtekoa eta horren urtekoa dena, baina jarraipen luzea izango duena espero detena gaina, bai ematen gaitu lan egiteko lasaitasun eta oinarri sendo bat, dirutik haratago. Gure kasuan, beste, aipatu duten beste Gipuzkoako eskualde batzuk bezala, industrialak ea oso. Alde horretatik, garapen agentzia hor dago murgilduta gai hau behin eta berriz hartuz. Orduan, guk bati badaukaguna aurten gurtera begira da jarraipen lan bat ez da, bai sensibilitate kanpainetan alde batetik. Informazio eta sensibilitatea nik uste batera joaztela, ze gai arrotza da hainbat esparrutan, baino gero ez da gehiago sartuta dagoena gure egunerokotasunean. Beste alde batetik, jardura desberdina dauzkagu gure eskualdean, eta aurtengo asmoa bai da legealdira begira plangintza orokorra eskualdekoa garatzea eta onartzea barne
eta modu transversal batetan erabat sartuta plangintza horri ustea irizpide hauek maikainan jarri estalen estuz. Eta hirugarrena da, jarruera desbaina batzuk dauzkagula, komunidade energetiko eredu desbainak inkluso eta bar, baita ere landu bulego energetiko baten biabilitatea. Vale? Eredu desbaina horrekin lotu inbehar dana, jendea esan azteko gu, berez, nahiko txikikea, zabaleran, azaleran markatu, lau herri, zango inateke, ezki bitxaso zumarra gaur txuta Legazpi, baina badago hau gai hau oso oso landuta eta pixkat aurrera begiratzearen eta 2030 urtera iristeko helburu horrekin helburuak betez, erabat lagungarria zaigu diputazioak ematen digun laguntza eta berriz eraiko nuke bai Asensio diputatu eta bere departamentuari eskarrak eman, hori da guztia. Eskerrik asko. Bueno, egunon, ni Jon Arozena naiz, Urola Kostako Udal Elkarteko lehendakaria, baina itzengo dut eskualde ulurraldeko beste udal elkarte batzun izenean baitera, Etxe Bildun izenean itzengo dut gaurko egun hontan. Aurrenengo gauza esan, eskerrak eman Jose Ignacio Asensiori gaurko egunean hemen gaudelako guztiak, eskerrak eta zorionak eman eizke baitaren bentzabeten beguzte guztiak, ba, lortu da nahu lortzagatik, azken finean Asensioak aipatu duen bezala, en garapen agentzi batzuetik, ja mar garapen agentzik sinatzen dugu hitzarmen hau, eta hori etorkizunera begira oso egokia da eta esanguratsua da gehitzen joatea, eta berez eskerrak eman guztia zorionak gaurko egunagatik. Sinadura hontan baina bat jarri berko bagenuke, bai gaur nik jartze detena dau pertsonala guztiz, atzo inberko gendukela, ingurumena nazioarteko eguna eukita, urrengo egunia eta, bueno, pixkat gelditze da, ez? Baina, bueno, ez da garrantzizko puntu bat, baina hola izan behar. Da. Eta esan bezala, zorionak eman nahi ditut, hitzarmen honen sinadura lortzeatik. Parez pare dakaun erronka ekosozialarenei aurre egiteko, tamaina oso handiko erronka da nahi, ezinbestekoa delako energia burujabetzan pausuak eman, eta determinazioz jokatu nahi bai dugu horre guztiak eskatzen duen trantsizioa gauzatu ahal izateko. Trantsizio energetikoaren bidea, bueno, trantsizio energetiko berdearen bidea hobeto esan da, hobeto definitzeko orain dela urte batzuk hasi izan, eta oztopo asko izan ditu, eta ez da aurrera joan beharko lukeen abiaduran, hori garbi dago. Eta garbi dago atzo bertan jakin genitulako hainbat datu, edo atzo publikatu zelako hainbat datu. Alde batetik, Europako klimaren jarraipena egiten duen erakundeak, esan zuen, azkenengo 12 hilabetean hilabete, historiako errekorrak gainditu ditugula temperatura aldetik, eta Nazio Batuen erakundeko presidente den Guterres jaunak baita ere esan zuen, determinazio eta abiadura askoz gehiago behar dugula daukagun erronkari aurre egiteko, bestela, bere hitzetan, ruleta rusa batean bezala egongo ginatekelako. Horregatik eman nahi diogu garrantzia gaur kontan gu guztiok hemen egoteagatik. Gaur sinatuko dugun hitzarmenarekin garapena jantziok dakaun paper determinantea itertzeko bidean ere bada beste pauso bat, ez nahiko genuken ainakoa igual, baina jungo gera pauso gehiago ematen aurrea behira, ze garapen agentziak gera gure eskualdetako funtsezko aktore. Eta epatutako erronka ekosozial horri aurre egiteko eta baitako tokiko garapenen zein zaintzaren erronkei ere aurre egiteko presentzia handitzeko behar-beharrezko erakundeak gara. Gogoratu behar dakat baita ere garapen agentziek eskualdeko herrien elkarteak gehala, eta herri hoietako asko, naiz eta ontsa aipatu berri duan, herri gutxi dituen, beste batzuk herri pila bat barneratzen dituzte, asko oso oso txikiak dira, eta guzti horiek kohesionatzeko eta aurrera ere egin alizateko behar beharrezko aktorea gara. Aurrean daukagun erronka honi aurre egiteko herri txiki guzti hauek ez dituzte baliabideak, beraz, garapen agentzia gara guzti hori bidera dezakegun aktore edo erakundeak. Eta esan bezala, energia trantsizioan buru belarri sartuta gaude, eta hainbat dira gure eskualde eta udalerrietan martxan jarritun energia komunitatei loturik daudenak. Bide hortan sakontzea da gure erronka eta determinazioa, eta helburu horiek betetze aldera, ezinbestekoa klima larrialdiak dakartzan erronka anitzei erantzuteko deliberazio prozesuak martxan jartzea. Horretan jardutea izango da, gurea eta espero dugu beste erakunde guztiek ere bide lagun izango ditugula. Gaurtik hasita, eskua luzatzen diegu erakunde, departamentu, eragile eta norbanako guztiei, trantsizio energetikoaren bide honetan batera lan egiteko eta etorkizuna kolore berdeago batez margotzeko. Eskerrik asko.